Iepa! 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 Pots, zaundek izan duen ideia izugarria izan da. Bai, baina nienago oso seguru, Pots, ez alduzu nahi enara behingoz joaterik. Noski, baina beldur pixka bat ere ematen dit. Harrapatzen bagaitu? Ez gaitu harrapatuko. Inoiz ikusi duen gutunazalik doktoreena egingo diogeta. Ados, baina nora bidaliko dugu lanera. Nik ez dut Londres ezagutzen. Utzi nire esku. Ez daba erregina bat, jauregi batera bidali beharko dugu. Baz gaitezen! Begira, hemen ditut ideia pila bat. Hauxe! Oso polita da! Behin materiala prest dugula, apaintzeko ordua da. Pegatinak edo purpurina jarri diezaiokezue, baita forma desberdinak margotu ere. Guk tintazko formak sortzea erabaki dugu. Oso erraza da, begira. Listo! Lotz, imprenta batetik atera berria dirudi. Bai, orain, helbidea besterik ez da falta. Bai, nola da, enara. Mazo, gure helbidea, nola da, Euskalomendi. Bos! Oso ondo geratzen ari da. Hala ere, zerroi falta zaio, Ai, lakrezko zigilu bat jarriko diogu. Azkenik, kutsu ofizialagoa emateko, lakrezko zigilu bat jarriko diogu. Lakrea argizari berezi bat da, eta hau urtu beharko dugu zigilua jarri ahal izateko. Kontu zerregabe! Txukun-txukuna gelditu da. Ziurren harak amua iretsiko duela. Itxaron, igorlearen helbidea jartzea ahaztu zaigu. Eta no jartzen da hori? Gutunaren atzeko aldean. Ekarri nik idatziko dut eta zuk esan. Nola da jauregiaren helbidean? Bai, Westminster Palace. Westminster? 10 Avenue. Eta postako dea... oso zaila da. Jarri... Bibi. 0. Bosbat. London. Zerbait gehiago? Telefono zenbakia agian. Hemen ez da ezela egin. Bai, badakit. Listo! Ara, ate magikoa. Guazen potx. Bai! Iepa! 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 Itzuli gara!